Maitasunaren deskripzio bat, benetan da gauza gatsa, izan daiteke ziurtasuna, izan daiteke zalantza. Usai gozodun lore bat edo, ziztatzen duen arantza, maitasun horrek polita baina, bi aurpegi dauzka antza. Azukrea bezain gozoa data, kafea bezain garratza, larai, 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 larai. Kafea bezain garratza. Izan daiteke askatasuna, izan daiteke katea, izan daiteke zabalik edo, itxi daiteken atea. Eta maitasun romantikoak badauka bere kaltea, beraz ezaztu garrantzitsuena norberen libertatea. Eta albada maitatu eta maitatua izatea, larai, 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 larai. Maitatua izatea. Arratsaldeon eta lehenengo eta behin eskerrak eman behar dizkizuet aurkezpen honetara etorri zareten guztioi. Badakizue gaur Maite Minez 3. liburua aurkezten dugula. Gure artean Arkaitz Estibaliz, Institutoko Euskara Batzordearen ordezkariak, Joseba Bilbao irakaslea eta aurkezpen hau edertzen edo lagundu diguten musikariak. Guztioi eskerrik asko, baina eskerrik beroenak liburua egiten posible egin duzuen idazle eta ilustratzaileoi. Zuoi zor dizkizuegu eta. Litia, Ane Arnaiz, Gorka, Andere, Ane González, Nerea, Naroa, Eider, Ruben Arbide, Elene, Josu, Siratz, Ruben Ibarrondo, Jon, Alasne, Laura, Leire, Marta Villarreal, Marta Carmona, Oyer, Ane Moraga, Xavier García, Xavier Gorostizaga, Miren, Ziortza eta Aitana. Aitortu behar dugu egitasmo honen berri izan genuenean, ilusioa piztu zitzaigula. Izan ere, gaur egun ez da erraza gazteek sorturiko testuak aurkitzea. Ez da erraza euren adinarekin komunikatzen ikustea euskaraz. Ez da erraza amodioari buruz jende gaztea hitz egiten entzutea. Eta ez da erraza hezkuntza zentro batean honelako egitasmo bati behar besteko garrantzia ematen eta dedikazioa eskaintzen ikustea. Eta erraza ez delako, udaletik aurreko urtean egitasmoa babesten hasi ginen eta aurten ere aurrera pausua eman nahi izan dugu. Eta jendearen aurrean plazaratu nahi izan dugu institutuaren laguntzari esker noski, gazte hauek egindako lan xarmangarri hau. Institutoko Euskara Batzordeak liburuaren sarreran aitortzen duenarekin bat eginda, honelako lan batek lanean jarraitzeko gogoa ematen digu. Eta zentzu honetan guretzako ere ongi etorria izango da hemendik aurrera gazteengandik euskara sortutako lana, eta nola ez bihotzetik aterata bada asko hobe. Animatu egiten zaituztegu beraz euskara erabiltzen jarraitzera, ahoskoan, idatzizkoan, nahi duzuen moduan eta lekuan, baina beti ere euskara zuen bizitzaren lekuko eta lagun izan dadila. Musika eta bertso ederrak entzun ondoren, Euskara Batzordearen ordezkariaren hitzak entzungo ditugu, eta ondoren Joseba Bilbao irakaslearen txanda izango da. Beraz, zuona da hitz.
hitzak, baina ez zureak. Igaro ziren hegazkinak errezituzten zubidenak, isildu bazterrak. Galdetu diete gaberei, galdetu pago biluziei, ez dakite ezer. Gure notiziak heldu dira, iritzi dira gutunak. Eta argia ikusi dute, gure gutunek. Eta hemen dago adibidea, eta bat duzue, hirugarren amala. Bai, 2006 urtean hasi ginen institutuan, zer egin gutunekin, hainbeste lan, eta hain onak zirenak, ez? Eta horrekin zer egin. Eta buruatu zitzaigun, eta esan genuen, modu xume batean liburu bat argitaratu behar genuela. Eta horrela egin dugu, eta hau da hirugarrena. Eta noski lan ederrak, irakurritzazue, egon esku egongo dira. Eta irakurriko dizuet, bakarriko hemen sarreran, liburuaren sarreran jarri genuela ipatu duzu, pizka bat. Baina, bueno, hirugarrena, erraz esaten da hirugarrena. Eguzkia euria, haizete gogorrak ekaitzak sardoria. Urten poderioz, askori urdindu zaigu nidea. Loditu edo flakatu egingo ginen. Berton edo auskolo zein paraje esotikotan antolatu dugun gure bizitza. Ikasten, lanean edo ez bat izan. Maitasunak lotzen gaituen zubia eraikitzen jarraitzen dugu. Gure esku dagoena egiten jarraitzeko gogoa ematen diguzuelako, zuo, ikasleok. Eta zuen esku dagoena ongi etorria izango delako erditu dugu hirugarren ale hau. Mila esker ikasleok. Kaixo, arratzaldean. Zitzaidan burura personaje, idazle bat, filologoa, eta euskara maitatu zuena, eta bebai, Amodiozko gutunak berak modan ipini zituelako 19. mendearen lehenengo zatia, izan zen Wilhelm Humboldt. Agian zuetako gehienok ez dakizu hori, baina horrela izan zen, eta berak gero gaue bere handra izango zanari, idatzi zizkion ehundaka gutun, Amodiozko gutunak, eta igual gazteak, eta gazteak esaten dut, igual ez dakizu, garai hartan gidatzen ziren gutunak kontakto fisikoak aurretik, kortejatzeko, orduan edukia izaten zen poetikoa, izaten zen kastoa, zango dugu, lujuriatik urrun, gero lortzeko helburu. Bueno, hemen gaurko nik orain arte irakurri ditudan Amodiozko gutunak ez daukat zer ikusi handirik horrekin. Eta batez ere ez zaite egiten, ez dut aipatu nahi bereziki hori. Gaur aipatu nahi nuen Amodio mota guztietatik bikotearekin, lagunekin, aita eta amari buruzkoa, batez ere Aititxe eta Mamek. Nik goratzen dut oin urte bikoa izan zela, irakurri zenean institutuan Aititxe bateri zuzenduta, uste dut Alzheimer gaixotasuna zuela, eta atera ginekantik danok begiak ikustita, negarrez, unkituta. Eta igual agian tematika hori egin zaite oso erakargarria eta oso unkigarria, ze gaurko egunetan amamak eta aititxeak betetzen duten lanagaitik. Agian aita eta amak ez daukatelako astirik, egoteko behar den beste denbora, edo kasu batzuetan banandu egin direlako aita eta ama, eta agian beste kasuistika bat egon daiteke hortik behar, baina eurek dago zor, azken urteetatik ona, egiten lan bat, eta horrek binkuloak sortu dauz, argi dago, ze gutun horietan ikusten da zen maitasuna dagoen, eta ganera iruditzen zaite gehien inspirazio iturria handiena hor aurkitu dutela. Eta iruditzen zaite oso interesgarria, ze maitasun mota horrek duen kondimentazioagatik edo komponente gaitxik. Nik alan batean ikusten dut, hor bai Aititxe eta Mamak
ipintzen dutenez hori serenidadea, ipintzen duten jakintasuna, eta ematen du maitasuna doainagoa dela beste kasuetan baino, ez dakit, hori aztertzeko gauza bata, baina aipatu nahi nuen, ez dakit, egun honetan, Aititxe eta Amamekin. Egia da, beste maitasun motak ere agertzen direnak Amodiozko kutxunetan oso kalitate handikoak dira eta ondo dago, baina hau uste dute aipatzekoa dela gaur. Eta Amodio mota guzti horiek danak dira baliagarriak, danak daukate bere pisua, ze uste dut ez danok gagozela doz, maitasunari esker betetzen dugula gure eguneroko bizitza, gure denbora eta zentzua ematen diogula gure bizitzari. Espalitza egongo hori, ez dakit zer geratuko litzateke. Hori ditzen zaita lan esan beharrekoa zela. Eta laburra esan nahi dudanez, beteko dut esan dudana, nik adibidez, personalki erabiltzen ditut referentzia asko kontu honetan, filosofia konpatzetarako, psikologian, eta bar, ez da, baina alan niretzako personalki, jentea ezagutzen dudanean, edo hori, nik erabiltzen dut esaldi bat, Agustin Hiponakoa, santua izan zen eta kristau, baina honetarako bardin da, esan zuenean berak persona bat ezagutzen, aurkoa zen danontzako, persona bat ezagutu nahi dugunean galdetu egin behar diogula zer edo nor maitatzen duen, ez zer pentsatzen duen, ezagutu nahi dago. Eta iruditzen zait oso baliagarria eta eskergarria, uste dut horrekin funtzionatzen dugula oso ondo. Eta hori, gero, alan aholku moduan, batez ere gazteentzako, igual gehiago begiratzen ditut gazteak, maitasuna, gutunak idazteaz aparte, nik uste dute kontuan eduki behar duzuela, guk ere, ikuste horrendik biziko garela, Mark Twainen esaldi bat, 20 urte barru pasatzen direnean, damutuko bagara zozegaz izango da egin ez dugunagaz, egin dugunagaz baina. Horregatik uste dute badaukagula zeregina hori ez gertatzeko. Besterik ez, hori esan dut. Bueno, momentu honetara helduta, benetako protagonistei entzuteko garaia heldu da. Maite Minez liburuaren pasarte txiki batzuk irakurriko dizkigute. Ziur nago, hau entzunda, hemen zaudeten gehienok, liburua irakurtzeko gogoa izango duzuela. Beraz, entzun dezagun. Pausu bat eman, beste bat. Handago zuia sartzen zinen bezalki, nire ametxetako bezalki. Kearen usaina gorrotu dut, baina nahi dudan bakarra zuk pipa erraitzen ikustea da. Oroipenak datozkit burua. Besaurrean bezartzen nintzenean zure alboan. Kareizko betaurreko biribilak ipini eta amona imitatzen genuenen. Logela berretara sartzen naizen bakoitzean, zuan egotea espero dut. Ni airean hartzeko eta nire aurpegia musuz betetzen. Baina desio bat baino ez da, eta horrela izango da beti. Zure musuak itxurapiko batean gorde egin nituen. Triste zetozenean, elteitzua apurtu eta zunigana musu itxuran buelta zentezken. Ez dut nire bizitza osoan halako aurpegi ederrik ikusi. Ez dizu ikusia begiratu normalean erekin dudan bezala.
Zer pentsatuko zenuke? Gure begiak elkarri begira geratu ziren naiz eta zure hankek konpasean Argalako plazara bidean mugitzen jarraitzen zuten. Ez nintzen gai izan ezer esateko. Nire sabelean ez nituen sentitu amoriozko peliskuletan aipatzen dituzten tximuletak eragindako kilikileak. Baizik eta Honda CBR 750 motorra 7.000 revoluziotan. Ondo gogoratzen dut, goiz madarikatura. Zuk inoiz ikusiko ez zenuen marrazki bat egiten nenbilen Isekoren etxean eta halako batean, aitak zabaldu zuen atea. Hark zekarren begirada tristea argazki bat izango balitz bezala datorkit burura. Segituan eman zidaten zure berri. Joan egin zaigu. Gainerakoak baino astiroago ibiltzegatik nire ostadar pertsonalaren 8. zarelako esadazu barkatu, U lusatuz, B aho betez esanez. Horregatik eskatu barkamena. Baina nire sentimenduen partaide zarelako, lehengoan nire aitorpenari uko egin zeniolako. Eskuarekin keino egin eta hurbildu natzaizu. Lasai zeuden edo hala zirudien behintzat. Buru hartu eta hitz gozoak esan dizkidazu belarri. Maite zaitu, eskerrik asko oregotagatik. Barre txikiatera zait. Barre egiten duzunean atsegin dut, baina are gehiago non naizenean arrazoia, esan dira. Begiak itxi eta ametsetan hasi naiz. Lehenengo garaiak gogoratzen. Gazte ginenekoak eta dena errezezenean, inolako kezkari gabe. Eta hemen gaude ama, beti bezala. Maitasuna, benetako maitasuna zuk erakutsi zenean. Nola sentitu, eta zenbat sentitzen dugu. Hemen izango nauzu, elkarri babestuz, maitatuz, agentu. Zer urtebetetzea laster izan da, otsailaren 11. Behar bada, ama eta biok errekara irango gara zorrenez bereak kobratzera buruz. Zenbat maite zenuen ibai. Han igaro genituen momentu ederre, orainik bakarrik gogoratzen dutela. Orainik dut buruan ahatei Bizkaio eguneko bia ematen genuen ekoidu. Erreka aldatu da, jada, joan zinele. Ogia gurren bidea, arrozazko bidea, garbi ordezkatuta. Ostiralero 9:30 sartzen da Iñaki tabernan. Auskalo zein den bere benetako izena. Ez du ez da gure hizkuntza ere mintzatzen, baina Imanolek, zerbitzariak, egunon Iñaki esaten dio ozen. Disko pirateatuak daramatza eskuan, eta Imanolek beti baten bat erosten dio, gizajoak diruren bat eskura esan, bihotxonekoa dirudien. Itzua baldin bazara, irakurri ezazu nire gorputza brailez. Elbarria izan ez gero, lasai, zure G.az gain badaude beste hainbat. Zure gorputzeko atal guztiak ferekatu, lastandu, miazkatu, igurtzi eta astatuko ditu, zure alfabeto osoa deskubritu arte. Gorra bazara, irakur itzazu nire Espainiak, goikoak eta bekoak. Mutua izan da ere tranquil, nire orgasmoek jarreko dute soinu banda. Edonola ere, guztiok aritu gintezke sexuan, guztiok disfrutatu dezakegu. Ez dago zeharka ezina den mugarik. Bakardadean hitz politak, jendaurrean ordea begirada lurrera. Mila 1972 urtean geroztik gauza askok aldatu izan dira. Jada berriak, janari berriak, alderdi politikoak berriak, dena da berriak, iruragarria. Baina badira gauza batzuk 50 urteetan orainik bizirik dituzten dira. Horien taupadak gauza aratatzuenak ere entzuten ditzakena. Duela 50 urte galdu zituen eta orainik ere ez duzu aurkitu nahian nahi. Sentsazio gazi gozoarekin eslantzen naiz. Ez dakit alkoholagatik den edo mutiko horregatik den, baina txartu sentitzen naiz.
oso txarto egia zan. Ez dut oso hartu goratzen atzo gauean gertatutakoa. Izan ere, lagunek esan didate berarekin dantzatzen egon nintzena. Gure eskuak elkarren lotuta genituela akordatzen naiz. Barraskiloak bere eskola gogo lotuta duen bezalaz. Biak gustura geundela ematen zuela esan didate, baina ez zela zer gehiagorik gertatu. Esalak urdindutako gizarrari aska egin. Azken aldiz ontziratu nintzenetik, ez nuen kendu, bakardadean egonda itxura gutxien kezkatzen ninduena zeneta. Ekialdetik eguzkiaren lehenengo agurra ziren izpiak ikusi nituen. Zeruko beste argiak banan-banan eskutatzen ziren bitartean. Suzko lainoen artean dagoeneko izar bakarra ikus zitekeen. Nostalgiak nire begiak guzti zizkidan orduan, betidanik uste izan baitut bertara zure uren artean hiltzen direnak eramaten dituzula. Ipar izarraren altzoan ere egongo da baitatu nuen emakumea. Amaitu baino lehen berriro ere una hurbildu zareten guztioi eskerrak eman nahi dizkizuet. Baina bereziki zuoi, bai, idazle eta ilustratzaileoi. Benetan, eskertzekoa da ikustea zuen adineko jendea euskaraz idazten. Gainera, ez edozein gairi buruz, ez. Amodiari buruz hitz egitea ez baita bat ere erraza. Benetan eskertzekoa da ikustea zuen adineko jendea. Benetan, amodiari buruz hitz egitea zaila da. Baina gainera jakitea batzuek egin duzuela bihotz-bihotzetik, hori zoragarria da. Zuen esperientzia pertsonaletatik abiatuta. Beste batzuk ez, irudimenal baliatu duzue. Edo zelan ere, sendimenduz egindako lana sortu duzue eta hori eskertzekoa da. Institutuari ere eskerrak eman behar dizkiogu. Asko dira bertan lantzen dituzuen proiektuak, batzuk nolabaiteko beharra sentitzen duzuelako, eta beste batzuk, hau bezalase, ikasleen potentziala lantzeko egiten duzuelako. Euskara batzordearen lana ezin dugu aipatu gabe utzi. Euskararen alde lan egiten jarraitzeko animoak eman behar dizkizuegu, eta baita gonbitea egiten dizuegu elkarlana sustatzeko, elkarren arteko komunikazio bideak jorratzeko, eta ea guztion artean gai garen arrigorrega euskaldunagoa lortzeko. Gaitz, eskerrik asko, liburu txiki honen atzetik lan erraldoia dagoelako eta aitortza zor genielako gazte hauei. Beraz, zure presentzia oso lagungarria gertatu zaigu, liburuak duen garrantzia azpimarratzeko. Mila esker benetan. Ester, Tere, Carmele, laguntzen ibili zareten hoi eskerrik asko hau posible egiteagatik. Idazlea da beti gizona, horixe zion ohiturak, baina bazeuden emakumeak hautsi zituztenak mugak. Gaur ikusi dut sortzen ari da, berriro beste mundu bat, ta ur freskoa hartu duela antxinako lehengo urak. Emakumen izena dakar biharko literaturak, larai, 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 biharko literaturak. García Márquezek zuen Makondo, Bernardo Atxagak Obaba, herri beraren bi ikuspegi, Aresti eta Gandiaga. Ta guzti hori nola berritu, hortako aukerarik bada, guk territorio libre bat dugu, izena dauka euskara, zuek idazle gu irakurle,
bidean batuko gara, larai, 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 larai. Bidean batuko gara.